Berren urte behanduago beste egun bat hau ere gure historian dolorezko izkietan geldituko dana 1987an urriak 3. Horrituko zirezte egun hartan frantses polizia sartu zela errefuxiatuen etxetan iparraldean eta egun bat hemengo poliziaren eskutara entregatu zituztela. Gertakizun hau markatzeko bezala kantu hau egin dugu eta hementxe kantatu nahi dizuegu 1987 urriak 3. Jauntzirik argi sentiko mamuak etxetan ateleioak puskatuta sartu dira. Ilunpean kurtxilatu emazteak eta haurrak gizonak aldiz eraman judu gaixoen modura. Gizonak aldiz eraman judu gaixoen modura. Oroimen ilunitxeko urratsoinu neurkatuak aterreak suntsiturik kaleaz jabetu dira. Urriak 3 larunbata herriunen historian dolorezko bizkietan idatzirik gelditu da. Dolorezko bizkietan idatzirik gelditu da. Errepresioaren zerga iparraldeak Pariseri eskerronaren murdukat. Salkeriaren estukada ezpataren nabelotza estado arrazoiari ukatzen diogun eskaintza. Estado arrazoiari ukatzen diogun eskaintza. Gure etorkizun bakarraz giragu jabetu nahi, bortizkeri torturari indar duziz kendu nahi. Gure semeheri eman sortu izanaren gogoak azen seme famatuaz zer egin du goi Baiona. Gazen seme famatuaz zer egin du goi Baiona.